6 urtetik 10 urtera arte nipitzatu dut egunero goten nintzela kastigata. Egunero asiluen, eta asiluen jango jenti bezeun nintzen, eta karamilu mon bestik emon, beti atxakiren bat. Edo nintzela geldi egoten, edo gaza berze gaitzik, mojape eurpe gauzetxu peukiko bizien. Eta gero lehenengotan, asilotik etzera, herri guztizek usabierra ondo pasaten nintzen, baina gero ja amendik etorten nintzen, herri zen, Osaba Nikolasen tabernien, banko bat eurrien, eta han jenti goten zen, danak enteratzen ziren, geurbe arantza kastigata gonda. Geurbe arantza kastigata, eta ja azten ziren adarra joten, eta noberak beran bidik hartu bihar, ez da, kamino kruza, eta bidie luzia hau izen arren, behintzete nintzen pasaten, Osaba Nikolasen bankun aurretik.